bezain ergelak ez dira. Burrukan hasi aurretik gure izenak nola zenekizkiten esan behar diguzu. Gokuri zer gertatu zaio, arnasa falta du. Nola galtzezaken energia egatze soilez, zergatik? Ongi, nola eta zergatik esango diat, baina damutu behar zaik hori entzun izana. Kontrolatzen egon gaituk ispirrobot baten bitartez. Makina txiki-txikia duk bera intsektu baten tankerakoa. Arte martzialen munduko lehiaketan? Satan txikiren eta vegetaren aurka jokatu uenean. Ikertzen ari izan gaituk gure zapi gorridun armada jota desegin nuenetik aurrera. Son Goku behin betiko akabatuko zuten ziborrak eraiki ahal izateko, eta horixe duk orain nire gainera datorrena. Nitaz mendekatzeko bakarrik? Horixe, ia izapi gorridunen ametsa, lurra menperatzeko ametsa suntxitu zuena, baina gero doktoreak irauntzian. Gero doktorea zuzeu bazina bezala mintzozarela dirudi. Adarrik ez aizak, ni ziborrogei besteriken auk. Gero doktoreak bereziki honetarako sortua. Gero doktorea bera hila duk zoritxarrez. Ulertzen dut. Nameken burrukan niarduela ere espiatu ninduzuen, ezta? Ezkenian horretarako premiarik izan. Hire almenak eta teknikak aurreragotik ere ondo ikertuak genitian. Eta ordutik aurrerakada batzuk egin badituk ere. Askoz hobeto egoterik ez daukak hire adinari begiratuzkero. Oraindik ez. Uin handirik ez dute igortzen, oraindik burrukan ez direlako hasi. Ezin dut jakin non dauden! Non zaudete! Non zaudete! Nire zeri garrantzitsuena konprobatzea ahaztu egin zitzaizuen, ezingo nauzuen menperatu. Zer? Son Gokuren kasuan, alderdirik garrantzitsuena goigerlari izatea da. Goigerlaria? Hemendik. Uin sineskaitza dauka, lehenengoz ikusten dut honen hurbil. Zoragarria da. Bai, zuek biok ez honetan sartu ezertarako. Interesatzen zaien bakarra neu naizela dirudi. Egia esateko bere ahala asko gehitudik noski. Ziborrogei teknika ere kaikolpearen oso ezberdina duk. Harritzekoa duk bai, horren almaia guk uste baino asko handiagoa duk. Baina, ez zeukeago ezeren beldurrik izan beharrik, horri eukere irabaziko ioke, eta ni hasiko baniz berriz pentsa zer egin behar duen. Bai, benetan, larrinago bat zer egingo nukeen jakiteko.